nik uste dut asko dela idazteari eta esango nuke igual gehiago idazlearen figurari pisua kenduta eta esertzea idazten ez dakiz zer egin behar bazenu bezala, baizik eta, bueno, ordu erdi daukat lasai eta goxo idazteko honekin, ez? Orduan ni saiatzen naiz hori, behar bada igual neure pentsatzeko modua ere horrelakoa dalako eta ni ere eremu zabalegietan galdu egiten naiz. Orduan ariketa praktiko eta konkretuak desberdinak eman eta ikustea nola ateratzen denez. Eta normalean tailer guztietan beti egon daiteke ez, baten bat gehitxoa kostatzen zaion edo gutxiago edo, baina beti denek eukitzen dute ja zerbait kontatzeko, ona etorri aurretik, eta denek aurkitzen dute gero ere zer kontatu. Orduan, nik uste gehiago dela ematea giro atsegin bat, lasaia eta pixka bat, bueno, bengatoz, egitera, aprobatzera, elkarrenak entzunda ere, asko zertzen da, orduan, hoxe, lasai eta gustora egon daitezela, eta gero beti sortzen da.